Atorra itzazu. Noren aldi? Oinozu? Zer duzu, Koldo? Zintzura amintut eta ez dulka ari naiz. Ea, ikus dezagun. Atorra kenezazu. Atxarrazu. Ufa. Atxarrazu. Ufa. Berriz? Oino? Gripa ote dut? Mila luzazazu. Sukar pixka bat baduzu, Besti zaite. Hobean egon behar dut? Ez. Eri handi naiz? Ikusten dut. Zer dut beraz? Deus. Ziropa hau edanen duzu, kuiera txikino bat, goizean. Kaseta hauk iretsiko dituzu bazkalondoan, eta horiek aratzean. Ze sendagailu handana. Behar dena, behar da.